egon baita, berak irabazion gainera, zerari. Hoi da, hasiera dio nazio munduan, eta hartu hitza elkartea sortu zenetik, gero nazio mundua bihurtu zenean, hau izan, zena, ez batzen gaituna, bazen hartzea gauza bat, batzen gaitu, autodeterminazio eskubidea. Eta ia saldu zen, eta Goierri osoan ez saldu zenen izanen sortutakoa, guatzen batzea hori, batzea Goierri ere, hori da zena, batzea gaitu gauza bat, autodeterminazio kasuetan. Abia puntua, minimoa, maksimoa, hemen argi dau. Minimoa, nik uste herrian minimoa da, erabakitzeko eskubidea ahalbidetzea. Hori da minimoa. Hortik horrera, bakoitzak gure dagoena. Gure esku dagoen gauza ona eta hortik jo beharko ebana esan, edo da, eta esan beharko leuke behintzet, da, desberdin arteko jentean, pentsakera desberdin artean dagozan pertsona guzti horiek batzea helburu batekin. Erabakitzeko eskubidea errespetatu daiten. Eta hori nik uste dut, herriko movimentu bat izan da lortzen da bezala. Erabakitzeko eskubidea nahi ibiltzen zat, ibilbide honetan, bi urteetako ibilbide honetan, oso erraxe. Saldu da nintzen, jendei oso erraxe azaltzen zaten. Beste aldarrikapen bat eta erraxe. Ezke aldarrikapena da, aldarrikak izatea, da azken baten hori, ez? Guk hori ez bat lortzen, hortik horrela ez erditzen lortu gara izango dugu. Azkenen bitu, demostratzen da, nolabait herrien nahi bali nago nintzen. Baina hau gaur beste egun dara mila laune batzea gizakatekin eta gaur eta mila laun asaldu ziena. Batzuk ez zina ez algo gizakatekin, baina hortzen, ostras, freskotasun hori. Iusen hori egin guzti kontetzen zuen egizakatekin. Netzako Lizarra garazi ezkeo ez da ondolako. Eskizituan arean bostu gozela egite ziren gara zan. Lizarra garazi nahi zintzen, batez agertzaren dako zintzen, baina batean bakarrik gatu zen. Baina beste goera batean dago, beste goera zeharo desberdin batean. Bermatun behar da, giza multzo bat, foro bat, jende batuta garela, eta hoi nahi duela, hoi bermatu behar dut, bermatzeko posi bat dugu gizartu zuen. Eta posi, hitz kaportera gartan posi hori bagaiten du, saretzen. Hostelan hori zer da, ez, hori desberdinen arteko, pertsona desberdinen arteko eta pentsakera desberdinen arteko loturak egitea. Hori, gero, irudikotuko da, ze lehenengo ekimena izan zen kainak sortzian. Baina ez zen erabakitzeko eskubidearen aldekoa. Baina ez zen irudikatzen beste aurrera pausu bat. Orain, bigarrena da hau, jentea behar da, jentea behar eban ilusio hori ekainak sortzikoak itzakatearena. Baina orain jentea behar eskatzen dau. Beste zeo zer eta irudikapen hori da. Eta hemen idatzita bihar erabakia. Orden, ekimen asko dugu dira, bihar emaia, bihar eskotan. Horreitako argazkia eta guztietan, hori, saretzen egin dela, bihar hori da. Osteguneako, nolabait martxan. Hori oialekin, ez? Hori oialekin, hogeita bat. Hori gure ilusioa, hori oialatzitako gure nahi gure erabakitzeko eskubideen aldeko mezu. Eta horrekin irudikatzen dugu bihar, erabaki hori gauzatzeko benetan nahi dugula. Batzutan behar izaten dugu eginkizun bat, erronkan bat. Bestela, gure egunerarikotasun horretan. Eta horretik lan zehar da, ez da, girotzen lan bat ditzake. Hori nahi saretzen, ez da? Erronka iaz gizakatea eta urten botokutsa irudikatzea jende guztien ilusioa eta gaur kutsa bihar erabakiatuko zuen erabaki egiko duela. Hoi da, nolabait erronka nazionala. Goierrien, gaur guzti erronka. Goierri osoan, hogeita bi harritan, galdeketak, herri galdeketak. Berdinia eta galera. Eta, batzu harri dute fetxa, baina prozesua abiatu, ea aurten abiatzen dugu prozesua. Prozesuak aginduko diu, noiz egiten duen eta ze galdera. Ikusita herrietan eta zelan, ze girua eta ze esperantza, ze itzapena sortu eban ekainak sortzeko gizakate hori,
hauten hasita, nik irudikatuko neban igual galdeketa hori hurrengo urtean. Ezin gara egin bi urte jentea erakarri, jentea alden duen gogo. Behin hasi ezkio. Bai, ezke inertzi hori aldatu hori. Ez, esan behar dut, lehenengo bat izan zuen honen lantalde bat Goierrin azkeneko bateketik egiteko aukera, nik lortu tangara bat intzian. Baina ilusio dardara eta behar dugu, gaina ikustea hori izan leke horrengo helburutakoa ikustea, horrengo zer egin ezin da uste izan leke ilusionarri, eta aparte Goierri, hemendik ez da sartzen den helburu, Goierri bere osotasunen hartzek bai, Goierri marraztea, Goierri mapa marraztea. Ez bikoloretan.